Argi dago, tikitoki, kirol zentro bat baino gehiago dela. Kirola bultzatzeko topagune bizia dela, eta gaur erakusle da hori. Arratsalde honetan, kirol metodologia lab aurkezten dugu, dagoeneko zentro honetan martxan dagoen kirol metodologia lab. Baina Getxo Kirolan ekimenez, Euskal Gobernuaren bitartez, eta Getxo Kirolaren arloan eskaintzen duen bikaintasunean aurrera pauso itzela suposatzen du honek. Laborategi honek, klubei eta baita kirol elkartei ere bai, metodologia tresna desberdinak erakutsiko dizkie bereien kirol errendimendua hobetzeko. Beraz, tresna hau, kirol lab hau, zuentzako da, batez ere, zuen tresnak, zuen metodologiak hobetzeko, egunean errendimendu hori hobetzeko. Baina, horrez gain, hainbat eta hainbat aktibitate gehiago egingo dira, ez? Alde batetik, teknikarien prestakuntza ere eskainiko da, kirol erakundeen kudeaketa hobetzeko ere teknologiak eskainiko dira, ekitaldien antolaketak eta baita kirol praktikaren sustapena ere landu egingo da. Se trata